eta zuk Segituan irratian. aktibatzen duzu nahi duzunean. Konforme? Oso ondo. Bain arte. Goizerokoren lehenengo orduan jarraitzen dugu, goizeko 10:37 ditugu, eta gaurkoan salto egingo dugu Twitchera, irrati bidez gaude, Luistxo Fernandezekin, sustatuko lagunekin, baina esan bezala Twitch bidez ere, zuzenean, egunon, Luistxo? Egunon. Zer moduz? Bueno, opor luze batzuetatik bueltan, gure kolaborazioari dagokionez, baina seguri erratia egunero egonda uinetan, eta sustatu ere egunero, barkatu! Ai, Jesus, ez da entzun, baino? Ez entzun dan. Ez da entzun. Doministikun bat etorri zait. Opor bueltak, ez? Oporretan ere albistak publikatu ditugula, eta horietako batzuekin gatozela gaur. Hori da. Nola nagon, igual berriro errepikatuko zaite goera, barkatu idazue. Ikusle eta entzuleok. Bueno, Luise, esaten dugu bezalaxe, batzuk erritmoa ez du jetxi, batzuk oporretan izan gea, baina beste batzuk lanean izan dira, eta bildu dituzue, albiste gehiago, egun hauetan, eta gaurkoan zer ekarri diguzu, Luisxo? Bueno, ez dakita martxoa amaieran edo apirila hasierako nobedade bat izan zen, berriaren badok musika atariak jolas txiki bat jarri zuela zaldean. Aurretik ere Geardel izeneko gauza baten euskal bertsio bat, eta hori da, esan dezagun, irtengo zait. Abesti bat asmatzea Wordelko hitza asmatu behar dan bezala. Bueno, inglesezko aplikazio hori desagertu zen, edo Spotify integratu zen, euskarazko bat zegoen entzule izeneko bat, eta horrein sortu da euskarazko beste bat. Orduan bi aukera daude, jokatzeko albiste bat asmatzeko zeakin. Eta egin dezaguna proba, nola da bilen hau, albistea sustatuko, ez dakit portaan dagoen, ze joan dan astean edo onjala 7-10 egun edo publikatu genuen, baina, bueno, bestela ere kantok edo entzule bilatuta, eta erakutsiko dizuegu lehen bizi kantok delakoa. Erakutsi Twitch bitartez ere, eta entzun, espero dut, funtzionatuko dela teknikak, eta irratitik ere entzun ahal izango dela. Utsi da zu partekatzen pantalla. Kantok esan dugu, badok berriaren euskal musikaren atarikoa dela. Hori da, ikusten dala ustez. Hor botoiak esaten digu entzuteko, entzuten da. Gozen. Entzun dugu? Bai. Baina, berriz negatu gara. Pasatu da uinetatik, ez da? Bai. Ez duguna kaptatu, behintzat, gara uste dut, ez zeuk eta ez neuk. Guk biok ez dugu arra. Aukera dago gehiago entzuteko, ez da? Bai, txandapasa zaukera ematen ditzeak, zerbait zein da abestia. 6 aukera daude, ez da? Hala ematen du, txandapasa mango diot, eta berri entzungo dugu gehiago. Uste dut hori dela horak gertatzen dena. Arriskatu naiz larri gaur osamen honekin, zen ez jakintasuna. Baina botako ditugu, ezakit, benei... Esan zuk zerbait zen nago guztiz galduta. Bi karaktere edo gehiago esaten dit sistema honek. Ai, ama, ezakit. Zein izango da. Zuk musika jartzen duzu. Katamalo, adibidez? Katamalo. Ezakit. Albesti batzuk agertza izkiu. Ariane jarriko dio. Venga, adibidez. Onartu. Ez da. Bueno, venga. Beste saiakera bat, bueno. Igual azkar pasatzen ditugu, ez badaukago pista handirik. Lehenengo txandan, 5 segundu. Bigarren 10, orain 15.
Baina, bueno, gitarra intro berdinak jarraitzen dugu. Bai, akorde berdinak, eta nik uste txanda pasa 2 aldiz edo egin barko dugu. Berriro emango diogu, eta orain entzungo ditugu 20 segundu, baina naiz asko fiatzen. A ver. Bola ez dakite, airia esaten zuleak. Kanpoko Ara. Ahotsa. Eta... Ai, ama. Ze zaie, Baina... Nola dira, nafar batzuko lamoan daudenak. Ibilbedi. Ibilbedi. A ver. Izan daike, bai. Ibilbedi. Baina abestia... Ibilbedi abesti bezala agertzen zaigu, ez, edo talde bezala. Ere... Bueno, bat segatuko dut, eta hau ere, ez da. Eta, bueno, eman dizaiogun azkar, eta... A ver. Horreatzei badago? Ez, egin izan interprazioan. Bai. Sakatu nahian, horreatzen. A ber, lehen ahotsa bat horreta. Kanpoko guztia salbu gotortu naiz, izara hauen... Izan daike Gartxot, bere proiektu berrie, Gartxot. Gau, G-H-A-U da, Gau, baina abestia karo ez dakit. Bere proiektu berria da Gau. Baina abestia ez dakit. Hemen gaurekin agertzen ezkigu gauza mordo bat. Ba, Gau dauke zutake uste daukela abestia. Zutake zuen ematen, ez? Hola, ez? Takit. A ber... Bidean, biluzik, zer zan horitango bat. Ea nor nahi zen, emate iruditu zaite. Ea nor nahi zen, a ber. Ez da, baina zuk uste duzu gaudela. Bai, hautxagatik, bai. Ezagun berriro eta errenditu gaitezen. Azken aukera. Bueno, a ber entzule, gero bez pasatu gara, bestatu ez mara. Vale. A ber entzulek laguntzen dugu. Kanpoko guztia salbu gotortu naiz, izara hauen artean ez daukat ateratzeko. Nik ahotsagatik bea ematen du, baino ean beste bidean jarri, a ber, adibidez. No, biluzik igual, izara artean zegoen. Vale, a ber. Bueno, bota ezagun eta ber gertatzen da. Ez. Izaki Gardenak! Zuen eguzkia. Mira. Bueno, baina lasai, behin erredikulua eginda, beste aukera bat. Beste aukera bat daukeu. Berdin egiteko, eta orduan entzule delako aplikazioa jarriko dut. Entzut ikusten dela. Bai. Bueno, entzule da, eta Laios enpresak egindako aplikazioa. Dena hotik dago, ez diote kantxe handirik eman, egia esan, baina, bueno, pues, honek ere egunero zerbait ematen du, eta klikatu diezaiogun, a ber. Vale, a ber. Wow! Segundu bakarra. Salto. Salto. Pare bat salto igual, Venga, emango diot, oso. Hemen arriskatuakoa da, ze jak aukera bukatzen zaizkigu, eta babertzen bat segundu. 11 segundu da topea itxura danez. Bai. Eta, bueno, 6 segundutara edo 5etara, ez da inoraino iritsiko garen, sakatuko diot. Bai, a ber. Izkinontatik idazten dizu. Bai, Mikel Jordangari. Badira 3 aste. Badira 3 aste? Bai. Bueno. Eta ara ematen du aukera daukagula entzuteko abesti guztia. Izkinontatik idazten dizu, azken aldian bezala. Bueno. Egia da bai sasoi honetan.
gustatzen zaizu, Mikel. Bai. Vale, zorionak. Ahotsa nik asmatu dut, ere, horren beste sinistuko diate. Bai, hau erresagoa Eta zan. Hau ikusleok, bai, errezagoa, ez da. Bueno, Bai. segun, ez dakit, ni zaharra naiz, gazteago, bueno. Baina, Mikel Urdangarinen kantak, bueno, aski ahots hori, ezagun. detektagarria Bai. dela. Bueno, Bai. ikusi ditugu, egunero dago aukera hau entzuteko, elbidea da bata da, bueno, entzule.talaios.coop da entzule dena, eta kantokena da, esango dut, kantok, bueno, badok.eusen hor dago klik bat, aldatzen da zeata. Bueno. Estok geldituko dut, eta, bueno, pues hause, nobedade bat lehena hoti izatorren. Bai. Jolasa edo aplikazio berria. Hori da. Eta bestea, orain apirilean gauzatu dan gauza bat, eta egunero pista bat ikusi dugu, segunduen arabera ere desberdintasuna badagola, bizailtasunaren arabera ere, bai, gaur ala iruditu zaigu guri, entzulekoa errazagoa izan dela, bestea baino, baina, bueno, ez dakit, zori utxe izango da. Bai, ala da. Abestien katalogoa zabala da, noski. Bai. Badokek berak asko eta asko ditu kantuak entzungai, eta doan entzungai, bere atarian, eta bestea, bueno, ikusi dut iturria, Mikel Urdangarinen hau, SoundCloud izeneko aplikazio badela, atera dutela. Bueno, eskubideekin eta zabalkundean aldetik eta kontu ere euki behar da gauza hauekin. Okay. Begira, hoxe, kantok, eta beste azken hori erabili duguna, entzule. Eta, bueno, nora egingo dugu salto, musikatik, argazkilaritza edo, zer da hau? Irudigintza, ados, Luisio. Ondo esan duzu, baina argazkiak ematen dute. Hau ere, pantalla bidez erakutsiko dugu, eta deskribatuko ditugu irudi horiek, eutzidazu segundu bat, iristen. Bai, gai honekin ere... Bueno, lehen hau ere eman ditugu, adimin artifizialarekin sortutako irudiak. Eta hemen txenoa bat erakustera, eta erakusterakin batera esplikatuko dugu zer ari garen ikusten. Hori da. Bueno, adimen artifiziala, argazkiak, irudiak, sortu, modifikatu... Badator, ez da? Bai, ikusten da, bai, hori da. Bueno, ematen du, labe garai batzuk, edo kai bat, edo ingurune, edo untziola ingurune zahar, erdoildu, ilun bat, eta proiektu bat da, izena daukana, Make Bilbao Grey Again. Berriro Bilbo gris bihurtu. Ikusi itzagun beste irudi batzuk. Argazkia ematen du, baina ez da. Hori da. Lokatza artean, etxe bat, Bilboko ibaian, Ibai Zabalen itxasadarrean ematen du dagoela. Beste bat, gizon bat baita ere, agian Ibai Zabalen pixka gorago bezala, tonu igualen, ez? Tonu gris, ilun... Arropa da 1900 da iruita meretziko, edo 1980ko jaka bat, eta bere bizar eta horrazkera edeala da. Eta, bueno, proiektu hau da, Niko Vázquezek egin duena. Niko Vázquez da artista polifacetiko bat. Abeslari eta punk musikari izan zen MSD eta Motorsex taldeekin, eta diseinu grafikora dedikatzen da, eta adimen artifizialeko tresnekin, berak aipatu ditu Midjourney eta bueno, ez dakit artikuluan dago beste tresnaren bat, baina gero ukitu egiten ditu, Photoshoparekin gainetik lanketa egiten duela, baina azkenean sorrera honetan dagoena da testua sartuta. Berak ez ditu irudiak kargatzen adimenera eta gero arek ez, baizik eta deskribapen bat eskatzen du hau, ala azaldu du egin duen hau. Ibai bat, itxura gutxi gora bera Bilbo, urteak hauek, eguraldi iluna, alako terminoekin
pertsona bat edo bi begira punk itxurako zerbait, eta Vale. alakoekin, hemen langile bat, hala ere, txapel batekin, ingurune industrial bat, eta Wow. bat ere ikusten da fondoan, polizia pare bat, kristo indako kotxe baten ondoan, eta atzean, etxe batzuk izan ditezkela, nik zer dakit, Sestaoko, edo Erandioko auzo langile batekoak, errealismoa impactatzen du. Asko gainera. Bai. Iruditzen zait, hemen sorta bat atara du sustaturako eta gaur erakusten ari garen Twitchetik, baina joan ezkero iturrietara, sustatuko atzo albiste batean, bertan dago, klikatu zazue, Niko Vázquezen horri pertsonalean, Twitterrean, Instagramean, eta gehiago ikusten dira, labe garai batzuetako irudi bat, kea, labetako sua goizaldea ematen dudala langile bakartu bat. Baina, eske, harrigarriena honena dala, hau guztia ordenagailuk sortu duela. Testu baten bidez. Bai, hori da. Eta gero berak ikutu ditu, hemen ikusten gara, ematen du, Bilboko 1983koak izan zian, uholde handiak, arendatik eta bat ematen du kotxe batzuk, eta jendea, eta urak hartuta kale bat, gazte batzuk paisaje industrial batean, autobus bat Bilboko kaleta, baina autobusa anakronikoa da guzti zen, Londresko bi pisuko autobus gorri baten antza du, baina kalea izan ziteken Bilbokoa, atzean. Bai, Arriaga Antzokiko ondoko. Bai, kokatu ere dezakegu. Bai. Bilbo handiko ze puntutan gauden, polizia moduko batzuk, auzo baten, baina poliziak ere ez dira guardia zibil normal batzuk, marraztu ditu, beste uniforme arraro batekin. Bai. Eta beste auto bat txisko eginda, ez dakigu barrikada baten ersu eman dioten, edo zer gertatu dan hemen, eta berriro azera. Eta etengo dut hau, eta orduan, hau ikusi duena, artista batek egin duena, gaur beste ariketa bat du. Gaur goizean publikatu dugu beste artikulotxo bat, non guk geuk sortu ditugu hauek Bing bilatzailean. Hau da. Begira. Bing Microsoften nazan? Bai, hori da. Kristo guztiak Google erabiltzen dugu. Bilatu barbaldin dugu. Baina badago Bing izeneko gauza bat. Bai. Eta aliatu da Microsoft OpenAI izeneko enpresarekin, irudi artifizialak eta testu artifiziala, ChatGPT eta gauza horiek barriketa artifiziala egiten duen tresna horrekin, eta horra, eskatu dizkiogu, euskeraz ere badago interfazia, baina ez du euskera ulertzen, inglesez idatzi behar da, eta lehen esan dizkizudan gauza hauek, pentsatuz, Niko Vázquezek eskatu zuen, eguraldi lainotua eta hola, eta tal, eta orduan, halako ariketa batzuk, eta guazen ikustera, berriro ere partekatuko dut. Kasu horretan da, nik neuk, sartu nuen testua, marraztu izkiazu gauza batzuk, eta orduan, gero ez daukate, honena erakustea, barkatu. Bai, ikusiko dugu. Zuek hitz edo kontzeptu berdinak edo antzekoak jarrita, beste... Hemen inglesez jarri nuen, zutea egon da labe garaietan, eta langileak kanpora doaz. Eta langileak gola itxura arraroa daukate, eta eta zeo zer badago atzean, beste bat, kasu honetan, irtete baino, barrura sartzen dijoaztela, eta hemen ere langile arraro xamar batzuk, baina akea eta iluntasuna ematen du, Barakaudo, Sestao, 1985, holako zerbait ematen du. Beste bat kolorez, eta hola, baina, pixkate, pertsona modu nahiko arraroa marrazten ditu, hori esango nuke. Bai, ikusten dira, beso luze xegoak, bai. Manifestazio baten, eta ezeak, eta pertsonak oso arraro dira, baina kaleak eta kea nahiko realista. Da, jentia banderekin, pankarta moduko batzuekin, marraztu dizkigu hemen, autobus bat, hau ere galdetu nuen, langileak dira, auzo txiro bat, eta autobus hartzera doaz goizean.
autobusak ez du ematen oso Bilbokoa, eta garaia ere, pesango nuke lehenagokoa bezala ematen digula irudiak, beste autobus moduko bat kaleetan, kaleak zikinak, auzo txiro bat, beste bat antzekoa. Eskatzen diziozunean, esaldi batean, deskribatu idazu lau proposamen bialtzen ditu, hori da. Horregatik, autobusaren kontu hauek eta esaten nahi izena, behin eskatuta bialdi dizkigunak. Beste autobus bat dago polita iruditu zait, zuri bez. Bai. Eta lehenagoko, hane fetxa ere, 1979 jarri nion, baina nik ustut lehenagoko Bilbo bat ere marraztu duela. Autoistripu bat Bilbo inguruan, hau ere jarri nion, eta kotxe batzuk hor klanka. Bai. Atuta, beste bat ere xisko egin da. Benetazko irudiak dirudi, Ikusi hau, orain. Begira. Autoistripua deskatu, eta kasu honetan, 50 auto errepide bazter batean, lantegiaten ondoan, txikituta utzi dizkigu. Fijatu ezkio, kotxea pizkat arraroak dira, baina, bueno, istripu terrible bat enantzen ematen du, istiluak gehiago. Baina, irakurketa orokor bat, irudiaren irakurketa orokor bat eginda, detailetan sartu gabe, guztiz erreala, dirudi. Bai, hala da. Gero, artista batek, Photoshopa zertzen duena, bueno, igual, testu gehiago botata, eta gero ikututa, lortzen du, Neko Vázquezek egin duena. Hemen makinaren meritua dago, baina nik uste dut artistarena ere badagoela. Nik neuk hemen testu batu sartu eta sortu zaizkidanakin hoien gainean lan egiteko aukera, bueno, uzten dut, nik ez daukat honekin lan egiteko intentziorik medik aurrera, baina batzuek eukiko dut, ez? Bai, gauza berriak datozte, tresna berriak, eta batzuk esate dut, ez? Artea da, edo zer da, edo irudiak, argazkiak. Kasu honetan, ideia auki duenak ere Neko Vázquezek zer retratatu ondo pentsatu du, eta Bilbo, garai jakin bat, atmosfera jakin bat, eta ni saiatu naiz ari segika, orduan, ideia originalak ere berari aitortzen diot, eta hori. Bueno, pues hauxe izan da, gaurkoz. Primeran, musika eta adimen artifiziala, musika eta adimen artifiziala ere, azken egunetan... Artea, nola bait, ez da? Pizkate ikutu dugu gaur, artea eta digitala. Hori da, Luisjo. Mila esker, beste behin gurean egoteagatik, eta aurrengo ostegunera arte. Datorren aste arte. Ondo izan, agur.